Dani Mila! Egunon, guapísima! Goazen de marcha! Aizue, zuena nahi Gregoriok eta Xantik zakua irabazi dutela. Zertxo bait, espero alduzu jasotzea. Hombre, espero deu bai, zafarin bat, bazkarin bat, bueno... Aizu, nolakoak dira Gregorio eta Xanti? Venga, Juan, izuk. A ber, oso desberdina dira, bai. Bai, oso desberdina. Gregorio da, oso... ez dakit nola esan. Divertigarria. Bai, divertigarria da. Bai. Errege batek puzkarra botatzen badu gaz noblia da. Beti egoten da gauzak asmatzen, karaokean aritzen da. Desente, bai. oso gaizki. Berak ez daki baino gaizki abesten du. Esan. Baina berak uste du ongi abesten duela? Nik uste dut baiet. Zaldi oso inoiz esan aizo. Barkatu baino gizki abesten duzu. Bai, baina ez portik, behai. Berak disfrutatu egiten du. Bai. Bat horrela da, eta beste nola da? Eta Xanti, bueno, askoz ere diskretogoa da. Bai. Esango nuke, bai. Lotxatia igual izan daiteke ez? Lotxatia ez. Eta un toka huevos. Ara, será posible. Mila toka huevos zergatik esaten duzu. Bai, beti zirikatzen. Bueno. Zein da bietan azkarrena? Karo, Miluzen horrelako sari potolo bat irabaztera, bat igual izango da beste baino gehiago? Bueno, a ber, orain gure artean, baino nik uste Gregorio dala, azkarrena. Zuek ala pentsatzen duzu, Mila? Bai, beti izan du da, txikitatik. Aizuek, zuek ere parte hartu zenuten, orain dela urte mordoska, ez da? Bai, orain dela desente urte. Desente urte. Ta nola moldatu zineten, Miluzen? Bueno, beraiek programan esaten dute oso gaizki gendula, baino ez gendu nahi gaizki egin. Bai, baina zergatik esaten dute hori gaizki egin zen Ez utela? ginulako dirurik eraman. Baina ondo pasa genuen. Oso ongi. Eta zatzute sekula pentsatu, anai arreba, aurkeztea. Ez zuten gurekin nahi. Zerila? Ez. Zergatik ez ba? Porque santzuten programan bertan. Bai, nik hori nire entzun. Hola, tonta xamarra ginela. Eta gurekin boterik ez zutela eraman. Ez zatzuten nahi aurten parte hartu, nahi edo hurrengo urte batean edo Iaskitan Jon, platoan egongo dira. Nahi alduzu zerbait esan beraiei, nik entxufe badakat. Bai. Bai, nahi duzu han sartu. Aurten ja ezin da, baina urrungo urterako do? Bai, bueno, urrengo urterako ikusiko do, baina ora, tarte pixkat egon da dila, ze orain segidan jutea, gainera, boterik ez dago. Puzturik behar da, pixka. Zuen nahi baldi mauzu, nahi duzue bote handi bat lortu. Ano, ja gutez gehoz. Bale, gustatuko litzaizueke bote handi bat lortzea? Bai. Nik emango dizuet aukera. Bueno, bikote zer gauza dute? Ongi, begira zenbat dirua. 300.000 euroko sarila. Eutxorreri, oso ongi. Bueno, bikote, musika izango da gure gaurko protagonista. Nik irakurriko dizuet gazteleraz abesten den kanta bat eta Google itzultzaileak euskaratu egin du. Bai, hortxe dago. Entzun ongi, oso ezaguna da. Zer gertatuko den, zer misterio egongo den... Begira, bukatu baino lehenago esaldia, tita batean Milak eman dio. Mila ze abestia da. ¿Qué pasará? ¿Qué misterio habrá? Puede estar mi gran noche, Rafael! Bai, oso ongi, Mila, oso ongi! Milak iaia baditu egunta 50.000 euro. Venga, urrengoa. Venga, bai, hau orain talde euskalduna da, eta Google itzultzaileak ingelesez jarri du. Hortxe da. How beautiful it will be sung, rise driving your, shadow in the grass, a kiss in Laron, a bit in honor of those who feel to heaven. Ya está. Zeinen ederra izango den. Entzun kanta, oso ongi! Txaloak! 150.000 euro bakoitzak. Maravilla! Hartu. Zerbait esan nahi alduzu momentotan zuena nahiei. Toma, oso ongi. Euneko gehiak kendu gabe, guretzako oso. Dena osoa! Musika! Zeinen ederra izango den.